Ikusentzuleok, egunon guztioi zer moduz, Otsailaren 12 da, osteguna eta ziur aski Tolosa Arrontzat urteko ostegunik bereziena izango dela izan ere iritsi da ezta ostegun gizena hainbeste desio genuen eguna. Gaurkoan, plazazarren gaude aurtengoan ere zuzenean eta hemendik eskainiko dizuegu ondorengo minutuetan bertan gertatuko den guztia eta baita aldezarreko txoko guztietan gertatzen ari den hori ere. Eguerdiko 12etan atzean dudan balkoi honetatik sustiria botako dute eta orduan hasiko dela ofizialki festa ezta zoramena Tolosako baztar guztietan. Gaurko saio hau aurrera ateratzeko, iaz bezala elkarlan bat burutu dugu Tolosako udala, Tolosaldeko Ataria eta 28 kanalaren artean, eta hemen erondoan Josu Artutxak egon beharko luke, baina oraindik ez iritsi. Ez dakit berandu dabilen, lo hartu duen edo galdu egin ote den 11 eta 18 dira, eta oraindik ez dago nire ondoan. Josu, non zabiltza? Banoa oinaz, barkatuko didazu, baina lo geratu naiz. Bar gauean txupinazo alternatiboan izan naiz eta orain komeriak. Baina, espero dut zuek dena prest izatea, berehala izango naiz udaletxean. Izan ere gaur nabari da, inauteri goze hori, Tolosarrak gogoz daude, ilusioz daude, egun berezia, urteko egun politena, egutegian gorriz markatu ohi dugun eguna, eta gaurkoan, zuekin izateko inauteritako goze hori aipatu dugu, errezeta bereziak aurkitu nahi ditugu, jaki bereziak, eta horietako baten bila joan omen da Leire Carrasco. Ez dakit nondik ote da bilen, baina uste dut gozaltzen amaitu omen duela. Leire, nondi zabiltza? Kaixo ekipo, egunon, behan duzatozte, zenilan ere inauteritako torrada jandet. Bai, ondo entzun dezue, inauteritako torrada. Ez aldakizu historia, jada desagertuta dagoen tradizio bada, baina garai batean sobratutako ogiarekin egiten zituzten eta garizumak iraun bitartean horiek jan inauterietatik hasita. Horregatikan, tradizioi berreskuratzea erabaki dut eta nik hemendik aurrea oso argiakat, inauteriak horrelaxea hasiko ditut. Hoi bai, gainontzeko iturak ez ditut alde bate utziko eta oain, kabialai elkartea jungo naiz 11koaren bila. Benanduxiago berriz bueltatuko naizuekin eta kontatuko izuet zemuzti joan ere gastronomia ibilbidea. Tira, Leire, animoa zein bidea ematen diazun eta batetik bestera eta gu hemen gero hitza berriro emango dizugu eta ea nontzabiltzan. Oso ondo, azkeneko lankideari ere keinutxo bat egingo diogu eta beraren gana joango gara, izan ere Maider Navarro Aldezarreko kaletan seguruna bera ere festagiroan ibiliko dela Firinfaran. Eta ez dakit Maider, zuk ere torradarik gozaldu ote duzun gaurkoan egunon? Kaixo irukote, ez nik torradarik ez dut gozaldu eta ohitura hori gainera ez nuen ezagutzen. Nik dakitena da, ostegun gizenean Tolosan txistorra jaten dela. Horregatik etorri naiz, herriko dendara txistorra erostera, eta orain, sukaldari baten bila nabilea pintxo bat edo bi prestatzen dizkidan. Hori bai, lanerako preste egongo naiz. Plazazarreko giroaren berri emango dizuet eta herritarren hitzak biltzen ere saiatuko naiz. Oso ondo, Maider, eskerrik asko. Josu, iritsi zara. Bai, iritsi naiz, sentitzen dut, baina ja prest nago hemen dena zuzenean kontatzeko. Oso ondo, zuzenean, dena prest daukagu, 6 eguneko maratoi honi irtera emateko ere listo gaude, eta zer iruditzen zaizuen motorrak berotzen joateko iazko inauteriak bergogoratzen baditugu. Hementxe, iazko inauteritako irudirik onenak, gozatu dezagun.
Ikusi duzuen bezala tolosarrak eraldatu egiten gara inauterietan eta askotariko eskaintzaz gozatzeko aukera izaten dugu 6 eguneko maratoi horretan zuk esan duzun bezala oinatz. Hori da, eta maratoi horretan Leirek ere esan digu ez da tur gastronomikoari hasiera eman diola eta oraintxe bertan pentsatzen dut Kabialai elkartean egongo dela, aipatutako hamaiketako hori egiten. Leire, iritsi altzara? Kaixo ekipo, bai, iritsi naiz hementxe nago, ikusi zue, ja motorrak behotzen nahi diala hemen eta tripa betetzen. Ta ni hementxe nago, Kabialaiko bazkide batekin Iker Bidaurre, egunon. Kaixo, egunon. Zemuz hasi dezu, goiza ikusi zeu ez, hamaiketako on batekin. Ondo, azteko tripa betetzen, oso ondo. Geroako ze plan dakazue? Bueno, baina ja gauze guzti jaso, eta udaletxea bideen jongo geha, txupina gotatzeko. Kutxunarekin batera, zuek zeate gaurko beste protagonistetako bat esan dezakegu ez? Antolakuntza lanak, lan handia eskatzen du edo? Bueno, eskatzen du. Lan handia, ez da gehien bat koordinazioa da, ez denak jende asko juntatzea, elkartzea, eta ordu nahi denak batea ondo ateatzeko gauzak, bai, eskatzen du lan pixkat. Eta inauterietan zehar, gainontzeko egunetan, ze giro eukitzezue elkartean bertan? Bueno, elkartea gaurtik hasita urrungo aste arte, da, jendea, aurrea, atzea, izan dezakegu dela, topagune bat, bazkideak, lagunak eta festa giroa da ona. Eta zuk ze plan azkazu gainontzeko egunetako disfrutatzeko ere pentsatzen? Aldan guztia disfrutatu eta ondo pasatzea. Aipatu dugu txupinazoa, oain jungo zatela, aurretikan pregoia dator, ez dakit pistatxon bat emateik daukezun. Pista askoik ez dauket ematei, baina, nahi ikusikin, zerbait asmatze zuen. Horrekin gatuko gea. Momentuz, hoxe, geroxio, beste pistamal lortzeten mutiak. Eskerrik asko, Iker, eta zuena da hitza. Leire, eskerrik asko. Badakizu ez da gaurko egunean Kabialai elkarteak udalbatza ateratzen duela, alkatea zinegotziak, bordondantzariak ateratzen dira, baina guk hemen ondoan, udalbatza ofizialeko kideak ditugu Andu Martinez de Rituerto, Tolosako alkate eta Goiuri Ezeiza kultura eta festa zinegotzia. Egunon bioi? Egunon. Kontatu iguzu, iritsi da osteguna ez da, hainbeste hilabete lanean igar ondoren iritsi da egun handia. Ordu hauek, lehenengo ordutxo hauek, nez eta txupinez gota, nola se dituzue? Txupina zero arte urduri. Guri dagokiguna da orain urduri egotea. Eman dugu buelta bat zezen plazan egon geha, behiatu dugu aber komunak irikita dauden, hitz egin dugu talogilekin, pixkat lehenengo orduko la izaten dira. 12 aurre ilusioa, ordura arte urduritasuna. Nik egia esan ni udaletxe barrun izan naiz, egin behar batzu banitun, elkarrizketa batzuk ere bai, eta, nik egia esan, Goiurik dien bezala, urdurik, kezka puntu batekin, eta, pentsatze dira txupinazoa behin botata, kezka, pixkat bigarren plano batea pasako da, eta gaur berezikin nik uste gaur egun, herrikontzako egun polita dela, lasaia eta disfrutatzeko goz. Eguraldia bintzat laguntzen du gaur eta hori asko eskertzen da. Urduritasuna aipatu duzue, azken asteetan urduritasun hori izango zenuten zezenfesten kontuarekin. Dermatosi nodular kutsakorra dela eta hortxe ezbaian izan dira, azkenean izango ditugu zezenak edo zezenfesta bintzat. Erronka ikaragarri izango litzake, inauteriak bigantxei gabe antolatzea, ez da, azken finen, ez da bakarrik zezen plazan gertatzen gana, da igoera, da jetxiera, da ruedora sartzea, ordu, ez da bakarrik bigantxen ingurun sortzen dira dangiroa eta dauden ekitaldik. Dakizen bezala, iaz hasi ginen isabilita unea sortu gendun, indartu nahi dugu tarte hortan ere beste eskaintza bat, baina hala ere erronka ikaragarri izango litzake zezenik gabeko inauteri antolatzea bai. Aipatu ez da bigantxen inguruan gertatzen den horrek guztiak ere izugarrizko jendetza ez da inguratzen du, eta horietako bat izaten da jeitxiera aurtengoan berrikuntza bat izango dela Zaldunitan. Kontatu guztue, ze berrikuntza izango den eta zergatik egin dezun aldaketa hau? Ikusi genuen azkeneko urtetan San Francisco kalenan egoten dira karrozak, eta ez soilik karrozak plataformak beak, baizik eta ingurun dagoen jende guztia, eta igoerarako ez zegoen hainbesteko arazoa, baina ja zezen plazatik jetxiera egin bertzutenen txarangak hainbesteko jendetza zeon San Franciscok ezin zirela uztartu bi gauzak. Eta orduan, hainbat proposamen landu genitun aurreko urteetan baita, ez ziren aurrera eraman, egin dira saiakerak, karrozetakoek musikak entzen dute ordutegi
eguraldi horretan txaranga jetxi izateko, baina hala ere handagoen jendetza pilaketaren ondorioz ezin da pasa, eta urten, Nafarro etorbidetik egingo dute jetxiera, abisatu digute froga badela, ez pentsatzeko ja betirako erabaki badenik. Eta zaldunitan bakarrik. Eta zaldunitan bakarrik, baina hori da, arazo gehiena genitun eguna hori izan. Azkenen gure helburua izan da, behintzat, egun hortako liskarra saiestea. Ze egun horretan bestela, handagoen jende guztiaren artean, txaranga ikusi nahi duena, txarangako kidea dena, karrozan dantzan da bilena, espaloietan dagoen jende gehiagi pilatza zen. Aipatu duzu Isabelitaguna, aurten ere indartu duzuela eskaintza, ia egunero izango da zertaz gozatuan, eta herritarrek ere gauean izan ezik erabili ahalko dutela, bertako gunea edo espazioa. Herritarrak aipatu ditugu, aurrak, gaztetxoak, helduak, adin guztietako herritarrak biltzen gara Inauterietan Tolosan, 6 eguneko maratoia, eta hor zaiena, elkar bizitza, elkar zaintzea izaten da, handu, askotan ez, aipatzen duzu ia, prentxaurreko guztitan, zaborrak, pixak, entzaten du mezure bat bidalianeko duzuela. Bai, bueno, jakina da, jende asko biltzen geanean, liskarra sor daitezkela. Nik uste, Inauterietara etorri behar dela gogo honez, ondo pasatzeko gogoz, eta bueno, pena litzateke ez, festa batetan horrelako liskarrik sortzea ez. Orduan, bueno, bai, deia, Tolosara datozen guztiei, ondo pasatzeko mozorroa jantzi ezatela, eta ingurukoekin disfrutatu, ingurukoak errespetatuz, eta esaten duna, bueno, esfortzu handia egiten da, bai garbiketarako, bai komuna jartzen dira, jende pilo batek egiten du lana egunero, herria garbi eta txukune egoteko, eta bueno, nik uste denon ardura dela, naiz eta festa geroan murgildute egon, bueno, biziki etza hori bermatzea eta festaz gozatzea. Eskerrik asko bikote, gurekin egoteko tartetxo ateratzagatik, eta ondo pasazuk ere jaietan. Eskerrik asko, ondo pasa. Eta oinatz, ondo iruditze bazaizu, instrumentuarekin jada lanean hasiak dira txistulariak, eta uste dut Maiderrek, okerrez banago, txistulari bandako zuzendaria, Jon Garmendia ondoan duela, ez da Maider? Bai, bikote hori da hementxenago, Jon Garmendiarekin, Tolosako udal txistulari bandako zuzendariarekin, egunon, Jon? Egunon, bai, berdin. Bueno, zuei da lanak hasi dituzue, ez da? Kalejira txiki bat egin duzue, Inauterietako 8koa joaz. Zuek zarete beraz arduradunak, herritarrak txupinazora. Hoi da, bai. Gure izaten da nik uste programako lehenengo gauzetakoa. Eta, boixe, 11etan Inauterietako 8koa, zuk esan bezala ikan dugu, hemen Aldezarreko iganderoko buelta inez. Pixka jendea deitzeko, eta jendea gu joka bere, jendeak da baki zeurtako arrimatu behar duen, gero eta azkarago biltzen diegenia, eta 8ko horren ordutegi ere, horregatik, aurreatzen jungea urtetik urtea. Bain dala urte batzuk 12 orden gutxitan iten gendun, baina azken urtetan txupinazoako biltzen da jende pilakin, kongine pixkanaka aurreatzen, 11 ateretara aurreatu gendun, urte pare bat ingen itu nola, 11 eta laurdeneak gero, eta bain 11etan. Eta ez dakit, goizeko behatzetan iten hasi barko dugu, horti edo ez dakit. Bueno, aipatu dezu ja urte batzuk, ohitura zarra alda, kalejira hau. Bai, nik bandan honetik nik uste beti da nik ezautzen dutela, eta nik bandan madamak izkito 23 urte, nik uste beti da nik ezautu dutela hau, osake, bai. Inauterietan beste zenbait ekitalditan parte hartzen dute txistulariek, kontatu duzu zeintzuk izaten dira, ohitura hauek. Bai, txistulari bandak, udal txistulari bandak ditun zereginak Inauterietan dira, gaurko 8ko hau, Inauteriei hasiera txupinazo aurretik emateko. Gero iganden goizen diana izaten dugu, eta arratsaldetan zezen plazan, zezenetan egoten geha. Eta zezenen aurretik, hemen Aldezarrean baita, hiriarena jotzen dugu, Aldezarreko buelta bat einez. Eta astearte goizen alborada izaten dugu. Eta astearten izaten dugu alborada, goizeko 6-etatik 8 hemen Aldezarren, eta astearte arratsalden berriz igande bezala zezenak. Eta hortaz aparte, horiek dira udal txistulari bandan egitekoak. Eta txistua, hortaz aparte, ostiralmen, goizen egiten dugu kalejira handi bat, musika eskolako zenki txistulari taldeak antolatuta, eta, Euskal Herri guztitik etortzen dian txistulari pila batekin, 80 lagun inguru edo egiten dugu kalejira bat. Alborada gainera, ipatu duzu, ordu txikitan izaten den ekitaldia izaten da, honea pentsatzen dut garrantzitsua izango dela energiarekin joatea. Bai, batzuk energia ja loin hartzen dugu, beste batzuk energia, bezpera gauen atea, eta pila kargauta etortzen dira, orduan, hor fauna ezberdina elkartzen da, batzuk loin da etortzen gara lasai, beste batzuk lota junga betortzen dira kontentu, orduan, danatzako lekoa da, eta giro berezia sortzea bai. Oso ondo, Jon, eskerrik asko gurekin izateagatik, ikusten duzu, Tolosako txistulariak da prest Inauterietarako,
Eta udaletxean ez dakit, baina plazazarrean jada festa gozea nabari da. Eta aurten Pintxana txaranga izendatu dute Kabialai Kutxuna, eta Pintxana txarangari buruz gehiago jakin nahi baldin baduzue, ikusi ondorengo bideoa. Bideo egiten egea, Kabialai Kutxun izendatu gaitulako. Azkenian, Pintxana txaranga Tolosan daun txaranga haundina da, gaur egun. 150 kide izate iritsi geha urten, parekidetasun aldetikan eta bain eskaldetik mutila uste deu parekideena dala. Nik uste dala txaranga non txiki-txikitatik hasta daukezu, ningungo presioi gabe, abesti guzti jakin gabe ez, eta nik esango nuke herriko txaranga dala. Azken finen horten, Tolosako inoteritan txupinazo botatzeko, zuziria botatzeko horea daukeu, eta Kabialaie gurekin detaile hori eskaini dugu, gutzako ere bai ore bada, ostasuna ere bai, eta ardura ere bai, ez? Oso pozik gaude, komisioko behintzat oso pozik gaude, ore bat izan da. Hainbeste jendea pasadan ere ondon, hoi botako ez faltan. Eta orduan horregatik berezigua izangoa nitzako, oso emozionak sortuko zaizkiten seguru baiet. Kabialai elkarteak, emango izkigut, ez dakit zer emango izkigun udaletxea joan beharko deu, hor rekonozimientoa hartzen deu, eta gero txupinazoa botako deu, gu sua botako deu, osegu izenen. Niretzat inauterietako eguniko gena. Niretzako ostegun izena inauteritako eguniko gena, baina Pintxanan ateratzen naizelako, nuke aldatuko beste ezarrengatik. Azkenen Tolosako festa esanguratsuenetako batian, San Juanakin batea, inauteritan zuziria botatzea, hitza hondik dira. Pintxana hasiko da, uzten digute aurten guri jotzen ostegun izena bestia, gero ibilbidea aldatu behar izan dugu, ez da berdina hemendik atera edo plazazarretikan, eta nola pixka gehiago kostatuko zaigun ateratzea, dago jendeagatikan, motxagoa izangoa, eta aurten hemen bukatu beharren, bukatuko dugu Euskal Herria plazan. Ni ja urduri nago, egia esan Tolosar batentzat, inauterik garrantzitsu balin badia, txupinazoa botatzeko aukera izatea, nik uste amets badala, ez? Pentsatzen jartzen naiz, oraindik naiz toki hortan, ez, finkatu, urduritasuna bai, baino postasuna beste perspektiba batetik ikusteko aukera hori izatea, sari bada. Niretzat sari bada oso berezia eta bizitzan behin gertatzen zaizun gauz horietakoa, ez? Pintxanantzat azken finean, ni pentsatzen dut, hau aspaldi hasitako eginkizun badala, 1940 hasi zian hemen harakin batzuk, eta gero azken finean, hone iritsi geha, jende askok egin du lan urte askotan gu hemen izateko, egun horren atzean lan asko dago. Jendeak esaten du, egia da, urtero berdina da, baina ez berdina da. Orduan, egia da mendikan beti ateratzen gala amabitan, ibilbideak eta berdinak izaten dira, baina horren atzetikan antolatu behar dugu. 150 pertsonantzako, janaria, edaria. Eskerrak eman hau posible iten du nahi, alde batetikan, Kabialaieko kidei, gure izena jartzeagatikan mai gainean, bestalde oargi elkartekoi, ze beraie gabe ez genuke ukiko leku ibazkatzeko, eta baita ere, guain arte edaria otzarreta arategin uste genuen, baina aurten itxin dute, eta Peña Fraskueloi baimena eskatu diegu, eta esan digute bertan ustea daukagula, eta pastela gozonak prestatzizkigula. Ikusi duzue, Pintxana txaranga inauterietako, aurtengo Kabialai Kutxuna txaranga jendetsua, munduko jendetsuena eta parekideena seguruenik. Eta hemen ditugu Pintxana txarangako bi kide, Jon Alonso eta Jon Ander Martin. Egunon bikote eta zorionak aurtengo aitortzagatik. Bueno, hemen gutxira omenduak izango zarete, ondoren zuek izango duzu ezta, suziria piztu eta jaiari hasiera emateko orea.
dakit momentu honetan zuen burutik zerrari ote den pasatzen. Ez unkituta daude, urduri, azkeneko urtetan, lehenengo aldia da txupinazoa hemen bizituko duguna, guain arte dakizue plaza berritik haste ginela eta plaza zarren hastea ezberdina da eta unkigarria. Zer sentitu zenuten Kabiala Ikutuna izendatu zizuzetena, eta zer sentitzen duzuen momentu honetan, hori ez, aitortza horrengatik, aitortza badelako azkenean? Azkenean, gutzako kriston ohorea da, hemen Kutuna izatea, da oaintxe bertan, kriston urduri nago, kriston urduri. Nik gehien nabaritzetena, oaintxe bertan. Esaten dute urduritasunak onak direla ez da, ostegun gizena zuentzat egun berezi izaten da, txarangarekin, pintxanarekin ateratzen zareten eguna gaurkoa baita, baina pentsatzen dut aurtengoa areta bereziagoa izango dela. Bai, aurten azkenen Kutxuna izan da, ostegun gizena pintxanantzat beti da berezia, segure eguna da. Baina gaur nik uste berezina dela, dudik gabe. Bueno, eta urten gainera, txarangako 3 kide edo omenduko dituzue, txarangan protagonismo handia izan dutenak, Santi Balza, Fernando Ropero eta Jose Mari Mendibil, eta horiek omentzeko ere aprobetxatu nahiko duzu gaurko aitortza hau. Bai, nik uste elukela zentzurik izango beraietaz ez akordatzea, ez? Eta azkenen karri nahi izan diteu ona, bai presentzialki edo bai familiko bat ona ekarriz, eta azkenen txaranga 86 urte dikoa bizirik eta berai esker da, ez? Horrela izan. Bikote, mila esker, gurekin izateagatik, ondo pasa gaurko eguna, disfrutatu minutu eta une bakoitza, eta oinatz, ondo irutza Leire Carrasco pasako diogu, Kabialaikoak iritsi dira, beraiekin etorri da, baina pentsatzen dut beran plaza zarraren inguruan gedituko zela, Leire, non zabiltza eta norekin zaude? Bai, Leire, ez dakit, plaza zarrera iritsi ote zaren, nondik zabiltza? Ematen du Leirek ez digula entzuten, ez da? Ez, nik behintzat ez dut entzuten, ikusten dugu plaza ja jendez gainezka dagoela, eta Leirek beharko luke ja hemen inguruan, ze laizter hasiko da Kabiala Ikutuna omentzeko ekitaldia. Hori da, ikusten dugu ez da plaza zarra bete-beteta dagoela, eta esaten digute berriro Leire Carrasco prest dagoela. Leire, kontatu iguztu, non zaude? Kaixo ekipo, ni ametxena ikusten bezala pleno aretoa, espero genuna, baina azkarrago iritsi dira Kabialaikoak, ja denak prest dira, udal korporazioan mentxe da, eta pintxana txarangakoak ere prest omenaldia ja hastear, hasi que goazen ikustea. Hortxe ikusten ditugu irudiak, Leirek esan duen bezala, une batetik bestera hasiko da omenaldiak, Kabiala Ikutunaren izendapen omenaldi hori, eta guk zuzenean jarraituko dugu, gero txupinazoa helduko da, eta bitartean, argazki ateratzen hor pintxana txarangako familia, esan dugu, txaranga jendetsua, haze nolako jendetza hemen bildu dena, hortxe ikusten ditugu irudiak alkatearekin, txarangako zenbait kide, zuzendaritzako kideak gehienak, dozenaka kide dira zuzendaritzaren parte, izan ere 120 txaranga kide antolatzeko beharrezkoa dira, ez? Horrelako taldeak, eta gero, ostegun gizen berezia ospatuko dute, bere kidek aipatu dituten moduan, eta une batetik bestera hasiko da omenaldia hemen barruan. Oraindik ez da denak prest daude hemen, ez dakit Maider Navarro prestote dagoen inauteritzaleren bat kaletik harrapatote duen. Maider, norekin zaude? Kaixo ekipo, begira, inauteritzale bat ez, baina nago saioarekin, Koinogori tabernako zerbitzariarekin, eta leheno erosi duan txistorra hori, ekarri dut, eta begira, 2 pintxoia prestatu dizkidate, txupinazora tripa ongi beteta joateko egunon saioa, zer modu da? Oso ondo, hemetxe, inauteri ezai, bizi-bizi, eta gazteko prest. Pentsatzen dut, nabarituko dela txupinazoren aurreko urduritasun. Bai, nabaritzen da, gure bai pixka bat hasi arte, eta horrela egoten gara urduri pixka bat, baina, kontentu eta laitxu.
Zu gainera plazazarretika nahiko gertu zaudeten taberna bazerate, eta pentsatzen dut baita ere somatuko dela jendetza, ezta? Bai, nabaritzen daia, amaiketatik aurrea, goizian kafiak eta hola, eta amaiketatik aurrea ja nabaritzen daia jendia ja bero-bero, sartzen giroan, eta, prestatzen. Oso ondo, eta, inauterietako egun hauek, ostalaritzan lana egiteko, ondo pasako dezu, baina gogorrak ere izango dira, ezta? Bai, gu saiatzen ja, ondo pasatzen, gure bai giroan egoten, ze azkenian, utzak oso gogorra da, ordu asko dia, lan egin behar da, baina, bai deskontzatzen deu, eta, pixkat parranda pixka bat, baina, denetatik. Oso ondo saioa, animo egun hauetan, eta garrantzitsuena oso ondo pasa, inauteriak, eta oinatz, Josu, ni hemen geratuko naiz, txupinazoren aurretik pintxoa jan, lasai egon, eta zuena da, hitza. Oso ondo, Maider, entzuten ari garaia da hasi dela, kutxunaren omenaldia, eta irudi honekin utziko zaituztegu ikusentzuleok gozatu omenaldiaz. Ez dela ohikoa, arakinaren jantzia da, txaranga honen sortzaileak arakinak zirelako eta beraiek pasatzen duten makil edo testigoa ere, horrekin zerikusi zuzena duelako. Eta, gaurkoan goza ezazue egunaz, disfrutatu eta espero dugu zuen gustoko eguna izatea gaurkoa. Kaixo, egunon. Ezin hitz egiten hasi Kabialaiari eskerrak eman gabe. Eskerrik asko guretzat egun berezi den hau orain eta bereziegoa egiteagatik. Eskerrik asko Kabialai. Gure abestiak badio pin-pin pintxana tarra gukera. Baina bai, gu bagara, baina Tolosa ere bada pintxana. Tolosar askorentzat pintxana da lehen txaranga, instrumentoa ikasten hasi eta jendean artean jotzeko aukera ematen duna. Herrikoia, Tolosarra. Eta gaur egun gu hemen gaude inautiriazia ematen guzti horiengatik eta guengatik. Ere bada, gaudenak pasadirenak eta ez dauden guzti horiengatik. Beraz, pintxanatarra gugera eta zuek ere bazeate, pintxanatarrak beti. Gora pintxana! Nik hasteko eskerrak eman Kabialaiei, pintxana kutxuneitagatik, eta noski pintxanako txarangakoi hemen egoteko aukera emateagatik, ni ere gazte-gaztetatik hasi nintzen, aitaren eskutikan, eta gaur aita nola ez dago, bere parte ez ninago, eta aukera eman diat hemen egoteko, eta eskerrak eman horregatik lehenengoz, eta bigarren egiten dezuen lanarengatik, esan dezun bezala, musika ikasleak eta herriko umeak eta gazteak parte hartzeko, ez? Edo zeinek musika ikasten nahi dena, izugarrizko aukera da, horrelako leku baten jotzea, eta nik uste hori Tolosak eskertu beharreko gauza badela, eta nik desde luego pertsonalki bai, eskerrik asko. Posten gara eta egia esan eskertzekoa da, zuek ere omenaldi hau, eskertza hau horrela hartu izana, ondo merezitakoa duzue, eta, omenaldi honi jarraipena emateko handuri pasako diot hitza, bai? Egunon denoi, eta zorionak pintxana, eta zorionak Kabialai beti asmatzen dezuelako, aitortza hau beti merezimendu osoz jaso behar duen talde bat ematen diozuelako. Esan beharreko guztik nik uste esan daudela pintxanaren izaera oso berezia da, oso, esango nuke musikarien arrobia zeatela, batez ere txarangaetan nik uste jotzen dutenian musikari guztik zuen txarangatik pasa direla, eta zuen izaera irikia azpimarratuko nuke ez, edozein hartzen dezue, zuen taldean, umeak, gaztek, adinekok, eta nik uste berezi egiten zaituztela, eta horrek ere berezi egiten du Tolosako inauteria. Zorionak beraz eta gozatu momentuaz. Eta urtero bezala, Kabialaien partez, oroigarri gisa, detaile txiki bat zuentzako, gustatuko zaizuelakoan.
Ba, mentxezta, ikusi dugu Pintxana taldekoei nola eman dieten oroigarria, taldekide desberdinek ere hitza hartu dute, eta historian geldituko den argazkia ere, oraintxe bertan ateratzen ari dira. Oso momentu goxoa, kutxuna, bizi izan dute taldekideek. Bai, lehen esan dugu, ez dakitzen bat taldekide diren, eundaka, dozenaka eundaka, bai, eta bueno, gaur momentu berezia bizitzen ari dira, omenaldia ere lehen aipatu dugu, taldeko hirukideri omenaldia egin dietela, eta bueno, une batetik bestera plazara jetxi beharko dute, ze izan ere plaza ikusten dugu, jendez gainezka, anatzean ere ikusten dugu Pintxana txarangaia prest dagoela, eta une batetik bestera gurekin izango dugu oinatz, eta ondo iruditze bat zaizu, akaso ja paso emango diogu, izan ere omenaldia... Bueno, jakin ezazuen, jarraitzen du omenaldiak, Pintxanak uste gero ere bukatu badu zela, guretzako pin bat, orain banatuko dizuena. Eskerrik asko, kabialaien partetik, gutaz ere gogoratzeagatik, mil esker. Oso detaile polita. Bale, hortxe ikusten dugu Pintxana txarangak nola jaso duen oroigarria, Pintxanak ere izan du oroitzeko momentu hori kabialaiekin pina eman diolako, eta guretzako ere oroimenean geratuko den beste irudi bat oinatz, aurten inauterietako kartela da. Guztiok gara inauteri. Daramagu, jendeak zer reakzio izan du, zer esan dizu, egia esan, Tolosako inauterietako pertsonai desberdinak ortopatzea, oso ekimen politia izan da, ezta? Jendea oso pozik, ni egiten dut hemen Larramendi auzoko Azpiroz farmazilana, eta jende pila bat hurbildu zait farmazia zoriontzea, jendea oso berezia eta desberdina iruditu zaio, eta ni pozik jendean arretan gatikan bai. Gero hor, kartelaren xetasunak aipatzerik baldin badozkazu, puzzle modukoa da, fitxekin ere jolas egiteko aukera ematen du, ez? Zer adierazi nahi izan duzu? Bai, aurrentzako jolasa fitxana iruditu zitzaiten oso egokia pertsonai guzti hauek presentatzeko, eta egia esan arrakasta bat izan da gehien bat umen arten, ze mundu guztia da kartelan kopia baldortzen moztu eta fitxatan jolasteko. Eta gero, bazakit, fitxak aipatu dituzu, guztiok gara inauteri, izenburua edo zer dela eta eman diozu izenburu hori. Bai, hoi da, helburua gehien bat gehien hemen lanen zaudeten ontzako eta azkenen inauterik ez diala bakarrik disfrutatzea dituzten antzako, baita lana inauteritan iten deun antzako, eta denak errepresentatu nahi izan ditut kartelen. Osondo Maialen, zorionak berriro ere, eskerrik asko gurekin egoteko tartea ateratzagatik. Eta Maider Navarro, ez dakit, inauteritzaleren batekin plaza zaharretikote da bilen. Maider, norekin zaude? Kaixo bikote, bai begira plazazarrean nago, plazazar atzekaldean gainera, Pintxana txaranga hemen aurkitzen da. Aurten plaza berritik orde, plaza zarretik aterako dira, eta uste dut inauterietako lehen notak, lehen abestiak zuek joko dituzuela. Iraia eta Jonekin aurkitzen naiz, txarangako kideekin. Bueno, kaixo, zer modu, zurduritasun nahian, bai, pixkat bai. Pixa gutxi gau, gehak uste dut pixa gehiago. Horten gaina, Iraia zuri zuzendari izatea, egokitu zaizu. Bai, hori da. Bai, nik uste lehenengo momentua izango ala orditasun hori, baina gero ja hobeto, bai. Bueno, zuek, zer instrumentu jotzen duzue, aurten zuzendaritza, baina aurretik pentsatzen dut, bestetan instrumentua joko duzula. Nik saxofoia jotzen. Nik asun trompeta. Eta gutxi gora beran noiz hasi zinaten, goatzen zeate? Justu aurreko nahitu nintzen behi da, eta uste 2010-en ateratzen lehenengo aldiz. Ni nire kasun lehenengo urtea da, zen ere bi ikasle ekarritut perkusioa ikasten nahi diala eta gaur praktikan jartzea hemen. Eta nolatan, zergatik Pintxana txaranga, zatik aukeratzen duzue? Ez dakit. Nahi giroa gustatzen zait, inauterik beti dani gustatzen zait, eta ez dakit, aukera paregabe bat, txaranga baten parte hartzeko, eta Pintxanako hien bateu ez, aukera hori denak parte hartzeko, berdin du ze maila daukezun, ze instrumentu jotzezun, eta hoxe, berdin du ze adin daukezun baita. Iraiak esan du, berdin du ze maila daukezun, orduan aukera osona iruditu zaiten ikaslekin, ikasitakoa praktikan jartzeko, ze beste txarangatan ez da izaten hainbeste aukera eta posibilitate, orduan hau aukera osona zen, baiek praktikan jartzeko bai. Mil esker bikote, galdera hoi erantzuteagatik. Urduritasuna hemen nabari da, instrumentu batzu baina ensaiatzen entzuten ditugu, eta buia batzuk ere entzuten dira plazan, ez dakit udaletxean. Ze giro duzue?
Ba, Maider, hemen udaletxean urduritasuna, bai, jendetza ere bai, plazan bezala, plaza ikusten dugu jendez gainezka dago, balkoiak ere, udaletxe plazako balkoiak ere ikusten ditugu beteta, jendez beteta, eta hemen, ba... Aurtengo pregoia Josu zerrekin harrituko gaituzte gaurkoan? Auskalo, oinatz, auskalo. Irudimenak ez du mugarik, Ez, urtero izaten da zerbait, hemen kontatzeko modukoa. Minutu gutxi batzuk garru hasiko da pregoiaren kontu hori. Bost gutxitan izaten da, 54 dira nire erloju honetan. Bai, agian gogoratzearen ez da iaz esan genezake Berazduiko auzotarrak ez da gerturatu zirela, itxaso urdapi eta alkate berriari Berazduiko jaiak antolatzeko diru laguntza eske, izan ere, Letizia Sabater etorri zenetik, artista askok eman nahi izan dute emanaldia Berazduiko plazan, eta besteak beste, iaz, Tetangana, Letizia Sabater bera ere polborron abestearik izan zen, baita Kinafrika ere, eta, plaza guztia dantzan jarri zuten Txupinazoren aurreko minutu guzti hauetan. Eta ezin aztu, 2024an kiroldegiko greba zela eta, udalbatzako kideak nola etorri ziren, akaso kilo bat geixorekin edo, eta guztia jarri zituztela dantzan, aerobik klaseak egiten, eta horre ere izan zuten, parodiarako unea. Bai, eta urte beterenago, 2023an berriz, Tolosaldeko ospitale publiko alde harrikatu zuten, Patxiano, garai hartako alkatea, pregoia ematen ari zen bitartean, udaletxeko balkoira, sendagile eta erizain batzuk igo ziren, eta hasi dira balkoira ateatzen Kabialai elkarteko kideak. Bai, hortxe ikusten ditugu, urterokoa, bordondantzariak, inauterietako udalbatza, eta une batetik bestera hasiko da aurtengo pregoia, ikusiko dugu zer kontatzen duten. Aurten, oinatz, aipatu behar dago, plaza uste dut inoiz baino lehenago bete dela, iruditzen zait pentsat. Bai, 11:04 zireneak oro, ja jendez gainezka zegoen. Ikusiko dugu, Kabialai elkartekoak hemen atzetik ere pasatzen zaizkigu. Ezin kabitu, balkoian. Esan behar daukagu pleno aretoa leporaino beteta dagoela, Begira horre, fondoan ikusten dugu, ez da, Kontxako badiako baranda edo, bai, ez da, bai, hortxe ikusi dugu, ez da, pistaren bat izango den hori. Horren ikusiko dugu. Kaixo! Etorri zareten hoi eta etzareten hori etorri. Aurten, albiste garrantzitsu batzu ditugu zuentzako. Eta Ainoa, kultur zinegotziak kontatuko dizkizue. Egunon, Tolosa. Ikusten dezuten bezala, aurten inoiz baino emakume gehiago daude Ostegun Gizoneko korporazioan. Eta ziur gaude, hurrengo urtera begira, errepresentazio hau ere handitu egingo dela. Hori esan da, jakin ezazue, aurtengo urtean, festarik onenen arteko lehiaketa bat egin dela Euskal Herri mailan. Eta nola ez, Tolosako inauteriak finalisten artean gelditu gara. Beste finalisten artean, Gasteizko Andramari Zuriaren jaiak, Iruñako Sanferminak eta Bilboko Aste Nagusia. Eta Donosti zer? Donostiko zua zer? Aste Nagusie? Ai ama, donostiar bat. Aizu, zuek lehenengo fasean eliminatu zineten faltsesekin batera. Bueno, hori ez tekit ondo joan. Behin izenak aipatuta, has gaitezen aurkezpenekin. Andra Maria Zuriako jaien ordezkari gisa, Zeledon! Ainoa, balkoi eta leio, baina hau zer da? Beste etxe bizitza espekuladore bat ala? Imanol, Bueno, eta Donostiko olatuei, ez jaten zer? Bueno, ze esaten nahi da, zei aurkezpenekin. Hau txantxoia bada, hau bestakinik. Iruñako Sanferminetatik,
santua eta bere jotera. Ja, zera baten ez dut. Bero, nahikoa deu, Jotak euskeraz, mesedez. Nik uste honek puntu asko kenduko dizkiela. Bueno, ni kejatuko naiz. Hau ezin da onartu, A ber, mesedez, Donostia ez horrazpin hartzea. udaltzaingoik ba alda. Donostiar bat galdu zaigu hemen, finalisten artean dagoela pentsatuz, atera zazuela hemendik, mesedez. Venga, udaltzaingoa. Ai. Eta Bilboko aste nagusitik, Marijaiak! Bueno, azken finalistak Tolosako inauteriak aurkezpenik behar ez duenez, bozketarekin hasiko gara. A ber, Gasteizen alde zaudenenak mesedez mugitu plazaren eskuinera. Venga, Gasteizen aldekoak plazaren eskubitara. Iruñaren aldekoak zuen ezkerretara. Ezkerrerutz mugitu behar dezute. Bai. Bilboren alde zaudetenak mesedez makurtu bera. Bera Bilboren aldekoak. Eta azkenik, entzun ondo, entzun. Tolosaren aldekoak egin salto! Bueno. Kontaketarik egin gabe ere, argi eta garbi ikusi da, aurtengo lehiaketa Tolosako inauteriak irabazi duela. Eta atera daitezela, saria jaso eta txupinazoa botatzera, aurtengo kabiala ikutxuna. Pitxara, txaranga! Kaixo Tolosa! Gora ostegun gizena! Ez da entzuten! Gora ostegun gizen! Gora pintxana! Gora Tolosako inauteriak!
giroa dugu plazan, baita balkoietan ere, zoragarri daude eta oraintxe sartu gara 6 eguneko parentesi erraldoi honetan, Tolosa oasi batean bihurtuko da datorren asteazkenera arte, eta begirazte irudi ederrak ikusten ari garen. Pregoia Josu, komentatzeko zer dugu? Hasi da musika eta kolore festa, eta kolore asko ekarri dituztenak Kabialai elkarteko kideak izan dira. Inauteriak aipatu ditugu, baina Euskal Herriko hiriburuetako festak, izan ditu izpide gaur aurtengo pregoi honek. Festako protagonista nagusiak gerturatu dira Tolosara. Marijaia, Zeledon, San Fermin ere izan dugu jotera bat egin, Donostiaz ere barre egiteko aukera izan dute. Donostiar bat ere hortxe arro bere izozkiarekin ikusi dugu, baina... Baina gero ikusi da, ez, Tolosarrek zeren alde egin duten, bozketa egin dute, hemen erreferenduma egin dute plaza zarrean, eta ikusi da, Eta hortxe ikusten dugu irudi historiko hau ere bai, Pintxana txaranga hilara batean. Eta lehen aldiz, Pintxana txarangaren hasiera plaza zaharretik. Lehen Jon Alonso kondo esan du, ez da, plaza berritik egiten dutela ostegun izeneko beraien irtera hori. Begira, hemen ikusten ditugu Pintxana taldeko musikariak. Poz-pozik, beraientzako ere gaurkoa egun historikoa izango baita. Bai, eta normalean, 120 izaten dira, 120 hilara batean ez dakit zenbat kale hartuko dituzten gaur oinatz, auskalo, ikusiko dugu, baina, bueno. Kale estuetatik sartu ezkeo, seguru bat baino gehiago, bai. Eta hemen azpian Kabialai elkarteko txaranga ere hasi da, eta Kabialai elkarteak gaur, esan dugu, atatzen duela Udalbatza kalera, inauterietako, hori da aipatu dute, eta inauterietako alkatea okerrez banago, Leire Carraskorekin dago, Leire ez dakit entzunten diguzun, nahi duzunean, aurrera, itxaso urdapileta uste dut. Kaixo mutilak, bai, hemen txena hoia, aurtengo inauteritako alkateakin itxaso urdapileta. Egunon. Zemuz hasi dituztu, Oso ondo. Txupinazoa egin da gero bila, nervio fuera, mundial. Oso ondo. Oain gozatzea, ezta? Hoi da, baina gozatzea bakarrik falta da. Aurten bigarrengo aldiz izango zea inauteritako alkate, ze sentitzezu? Urtero berdin, hau ez da... Ez nahiz da, saitzen, beti berdin da. Nerviosa, txupinazoa iritsi arteko momentu hori, bastante gezti pasatzen egia esan, baina jazta, ja 12 eta gero, ja lasaitzen naiz eta ja gozatzera. Urrengo egunetan ze bete behar izango duzu? Urrengo egunetan ez ere. Gaurko egunen uzten dit, betago handu, beti esaten dira, ostegun gizenen nik aintzen detela, ez dit aurpegi hona jartzen, baina hortxe gabiltza. Aipatu duzu txupinazoan, aurten emakumeen presentzia gehien izan ez duela Udalbatzan, horrek badu zer esana, Bai, egia esan urtetik urtea lan gehiago egiten nahi geha, bai elkartetikan, komision aldetikan, jantziak lortu eta lan asko egiten nahi geha, udalak bai lagundu digu, beraiek traje batzuk ematen eta diru laguntzarekin, eta espero dugu urtetik urtea, hau, haunditzen jutea. Gazte jende ugarire ikusi dugu urte? Bai, egia esan, dioz eta jende gehiago animatzen da, eta horrek kizton poza ematen du egia esan. Oin ze plan dakazu? Ez errez, hemendik aterako geha, eta txarangakin kale jire ingo dugu, trago batzuk hartu, eta ondo pasatzea. Mila esker itxaso gozatu, eta ondo pasa. Eta ondo irutu bat zizu bikote, nire Kabialai txarangarekin batera joango naiz, bale? Hala, aio gero arte! Oso ondo Leire, gero eskatu hitza lasai, bitartean ikusten dugu irudia. Ja plaza zarra horre, utxune bat ikusi dugu, ja joango da pixkana gauzten, esan dugu Pintxana txaranga zerkausi ingurutik, eta Kabialai bitartean aldezarrean barrena, eta esan dugu Udalbatza emakumez josita urtengoan, eta iazko inauterietan oinatz, kaleak euskaraz josita entzun genituen, izan ere iaz udalak azterketa bat egin zuen euskararen hizkuntzaren erabileraren ingurukoa, eta datuak ere eman ditu. Hori da, datuek erakutsi dute, umen eta gazten erabilerak euskara indartzen duela, 3tik 2 euskaraz egin zuten iazko inauteritako egun handietan, eta horrek zer esan nahi duen, ondorio horren oinarrian badagoela joera oso argi bat, batez ere umek eta gaztek ekartzen dutela euskararen nagusitasun hori. Begira Josu, nolako irudia ikusten ari garen, ze koloretsua, aipatu beharra daukagu gaurko egunean ere, Tolosankok eta Tolosako udalak antolatuta, balkoi lehiaketa antolatzen dutela, eta, balkoiak atontzeko aitzakia bat edo izan daitekela. 2 hamarkada baino gehiagoko tradizioari jarraipena ematea egitasmoaren helburua, eta inauteritan herriko kaleak kolorez eta jaigiroz betetzea. Bai, eta gaur emango dute horren berri, irabazearen berri, aipatu duzun bezala, 300 euroko saria izango du irabazle horrek, eta egitasmo polita iruditzen zaite, jendeak ere, garai batean izaten zen, balkoiak atontzeko edo apaintzeko ohitura hori, aurten
gaur egun ikusten ditugu telak gehiago igual, ez hainbesteko girnaldak eta horrelako kontuak, baina, egitasmo polita, behintzat, herritarrek ere bainauteria, ja pixka bat egun batzuk lehenago bizitzen hasteko. Eta ja da, inauterietan murgilduta, edo inauteri giroan murgilduta, ez dakite lankideren batek, edo aeroportariren batek hitza eskatu nahi duen, leire ikusi dugu, Kabialai elkarteko elkarteareko txarangarekin joan dela, Maiderlen ikusi dugu Pintxana txarangako kideekin, baina oraingoz behintzat esan diguten ez dauka inor inguruan, eta oinaz, eguraldia ere aipatu beharko dugu. Eguraldia egia esan ez da erraza, jakitea zer eguraldia egingo duen datozen egunetan, ze Iker Ibarluzea gure eguraldia dituak behintzat esan zigun, aldakorra izango dela, eta haizeak ere hori erakutsi du gaur. Haizeak asko baldintzatzen du horrelako egunetan, eta aldakorra, ziur, hemen ikusten dugu ikurrina ere dantzan dabilela, jaigiroan dabil gustora, eta gaurko egunerako goiza txukun, epel, gainera ez da, eta aipatu digunez, ikarga aipatu digunez, iluntzerako euritantaren bat edo ez da posible da gertzea. Gaur euritantaren bat posible da, baina, nik uste gaur jendea busti kanpotik baino barrutik gehiago bustiko dela oinatz, seguru nago, eta bihartik aurrera euria kaso gehiago egingo du, bihar etzitan euri xente, eta gero ikusiko da, igande eta aste arte bitarte, hortxe. Oraindikan ere aldatuko ziurrenik, eta egunez egun joan beharko da, mozorroa prestatzen. Euri famatu hori ez da, ikusiko dugu, hori egunez egun joan beharko dugu pixkanaka Bada ezpada termikoa eta xira, euritakoa ondoan eduki, mozorroaren ondoan. Eta Maider, orain uste dut Pintxana txarangaren inguruan zabiltzala, eta norbait behintzat topatu duzula, ez dakit inauteri zaleren bat, saltoko da bien norbait, zure da hitza? Kaixo bikote, bai. Pintxana txarangaren atzetik nabil eta bi inauterizale harrapatu ditut hemen. Hasi dira inauteriak. Zer moduz hasi dituzue? Gogoakin. Gustatu zaizue, udaletxeko ikuskizuna ikusteko aukera izan duzue? Kanpotik baino zehose ikusi dugu. Eta gustatu zaizue? Bai, pila. Oso politia. Gaur arratsaldeako ze plan daukazue? Juerga da ondo pasau, eta txarangan egon. Berdine, bai. Eta ezakit, zaldunitan eta hemendik ibiliko zeaten, mozorroak prest dauzkazuen, ze plan inauterietarako? Ikusiko dugu aurreak atortean, hombre, bai. Oso ondo, eskerrik asko gukin eta gure galderei erantzuteagatik. Eta bikoten hila lagun batzuk egin ditut, eta uste hauekin joango naizela txarangaren atzetik. Egongo gara? Oso ondo, Maider, gustatu duzuk, ikuste duguen izugarrizko giroan zabiltzala aldezarretik. 12 eta 12 minutu ditugu zuzenean, ari gara ikusten dugu pixkanaka plaza zaharra ere ustutzen ari dela. Kabialai elkartekoak kale nagusitik barrena doaz, Pintxanako kideak, Solana kalean trianguloko inguru horretan ikusi ditugu. Pintxana txaranga ikusi dugu, Solanako bihurgune horretan ez, trianguloko zarrean, gorobila egiten, karagarria da irudi hori, da beti inoiz biziko ez dugun irudi bat, ez, nola atera denean gaur plaza zaharretik lehen ikusi dugu banakako hilara batean, orain sekulako borobila eginez, gaur gozatzeko eguna dute, hortxe, bordondantzariak ere bai, festa, kolorea, ostobuk izena eguraldia laguntzen du. Zoriontzekoa gure lankideak eskintzen ari diren irudiak. Benetan ikaragarria, eta inguruan zenbat txilaba, duela urte batzuk aipatu genuen ere, buzoak, garaibateko buzoak ere alde batera utzi dituztela Tolosarrek, eta orain txilaba nagusiela. Txarangak aipatu ditugu, oinatz, eta txarangetan bada berrikuntza bat aurten. Hori da, bada berrikuntza bat, izan ere Tolosar gazte batzuek, zehazki Jori Zalberdik, Julen Arantzabalek eta Itzo Garmendiak, sortu duten txaranga aplikazioa edo webgunea. Txaranga.eus da webgunea, txaranga aplikazioa Android mugikorrentzako bakarrik dago erabilgarri, hor deskargatu daiteke, eta bertan sartuz gero, sartzearekin bakarrik, ikusiko duzu gaur bihar etzi egun guztietan txarangak nondik dabiltzan. Nik erabiko dut, Josu. Nik gauetan batez ere akaso, nik gaueko txaranga zalea goa naiz oinatz, baina hori ez, sartzen zara aplikazioan, eta besterik ez duzu egin behar. Egiratu non da bien txaranga bat, galduta zabiltzala, galdu zarela norbaitekin hitz egiten, sartu txarangan aplikazioan eta zeta bernatan daude. Hortxe, ara, joan. Gainera ez dakit gure ikusentzulek probatu dute, baina oso personalizatuta dago, Tolosako mapa bat
agertzen da, eta bertan txaranga bakoitzaren izena, arropa, instrumentua, denetik ikusi daiteke. Informazio orokor asko, eta hori esan duguna, non da biltzan, bigira irudi hau, oinatz, ez da ikusten duzun hor, tromboia jotzen ari dena, bomboaren atzean dagoena, Inigo Elurtzun da, aurtengo kabialai kutxunetako bat, pintxana txarangako txilabarekin. Begira, hau politia da, kabialai elkarteko txarangan, pintxanako txilabarekin doan musikari bat, ez? Gaur, ze politia uztartzeri. Hori inauterietan bakarrik gertatzen da. Hori inauterietan bakarrik, eta hortxe, pintxanako irudiak. Ea, entzuten dugun pixka bat? Entzungo dugun pixka bat? Ea, zer jotzen ari diren. Ikusten zagun. Hortxe ikusten dugu hor jarretzen du kieto parau, ez da pintxara txaranga ematen du guztua dagoela edo hori da gian denak ondo kabitzen edo sartzen diren tokia. Eta hortxe, zuzendarialen Maiderrek elkarrizketatu duena, Iraia Otsoa, ikusten genuen goiko irudi horretan. Gozatzen ari da, salto kadabil. Eta gazteak helduak denak diralako pintxana, adin guztietako musikariak elkartzen dituen txaranga, hortxe umean ere konfetiekin jolasean, gaur festa daukagu Tolosan. Festa nagusi eta guk ere pixkanaka festarako gogoa badugu, saioarekin ere bukatu beharran gaude, eta ez dakit Leire Carrasco prest daukagu, agurtzeko, Leire. Leirek ez dakit entzuten digun. Oso ondo Leire, eskerrik asko, azten olako inbidia ematen diguztun oraintxe bertan hor beran saltoka, eta Maider ez banago, pintxana txaranganekin joan da. Maider, zu non zabiltza? Kaixo, bikote, ni pintxana erdietago irudietan ez zait ikusiko, baina giroa marneratuta erabat, eta nik uste ere hementxe utziko zaituztetela, inauterian erabat barneratuta Leire bezala, hementxe geratuko naiz, musika doinu ez gozatzen. Ongi izan? Oso ondo, Maider, mila esker, irudi ikusgarriak ikusten ditugunak, oinatz, eta guk ere, hemen ez gara geratuko, ez? Esan ditu, udaletxeko balkoi honetan ja ez daukagu ezer egiteko, eta bi gankideak txarangetan ikusten ditugu, eta gu hemen, ez, nik txarangan atzen ditugu. Bai, Josu, nik ere bai, salto egin behar dugu balkoitik iaz bezala, baina ikusentzulei esan behar diegu saioa bukatzeko, baina uterietan gu ere lanean izango garela, Tolosako txoko desberdinetako ekintza guztiak, informazio guztia biltzen ibiliko garela, ale egin guztiagiko dugula horretarako, eta gure Euskarrietan ez da beti bezala Tolosako udalaren, Tolosaldeko atariaren eta 28 kanalaren plataformetan izango duzuela, gaurtik hasita asteartera bitarte, dena. Bai, dena argazkiak, bideoak, baina uterizalek zer kontatzen duten, zer bizitzen duten, eta hori guztia kontatuko dugu. Eta zuei ikusentzule, eskerrik asko, gaurkoan hor egoteagatik, pantaiaren bestaldean egoteagatik, guk ere kontatu dugu hemendik, kontatu beharreko guztia, eta plazer baduzu eta gustuko izan baduzu gaurkoa, datorren urtean espero dugu, oinatz, hemen egotea, berriro ere inauteriak zuzenean hasiera hori bizitzeko palalkoi honetan, eta besterik gabe, ondo ospatu inauteriak eta ondo pasa egun hauetan. Hori da, gozatu eta gozarazi, baina beti errespetuz. Ondo izan. Gora! Inauteriak!